Ina, karri kafetxo bat. Aizu, Arantxa, jarri zaite lasai, nekatuta egongo zeata. Bai. Jarri ba hementxe. Erki biliga, Oixe, ondi biliga baina. Gio, zea inberdeu, afai bat. Noski, eta argazkiak ikusitakoan. Azeparrak. Sagrario. Inazio Mari, begira. Hau, Arantxa Gurmendi da, gure gia. Gia? Hau geni bidaltzea. Eta gia izatez aparte salsera bat, honek egin ez dituenak. Zoi bilizea, Aizu bat urte askotan bizitu da, eta deneako denbora izan dut. Ni enteratu nahi danza del vientre eta hori denak ikasi dituzula, Noski. Zuk ezagutzea aldezu, danza del vientre, nolakoa da. Ba, bera, benetan nahi zoragarria iruditzen zen. Polita da hori, Hoxe, baina okerren azia da, haiek ikuste dituzu, eta geho, etxerak zutakoan, hotelea joten zean, kuartoan aurrian, jarriola, espilion aurrian, haiei imitatzen eta hain lotxa. Aidakaten garrikia. Gu horra gaude, bai. Antxa, eta publiko horrean olakoak egin aldituzu. Ba, gertatu zait, bai. Bai, Bakizu, talde batekin juten zean, beti, pixkat animatzearen edo norbait egilo bihar dula, eta, bueno. Norbait, gehienetan zu izango zea. Ba, voluntarioak ere izaten dira, Bai, Ez beti, Una golfa, Honi ikusi inbertzaio, han Republika Dominikanen nola ibili da. Ez zaitezela, hasi, bezala kontatuko dugu hemen ere, berenge dantzatzen eta. Bai. Erakutsi behar diezu, nola ikasi duzun. Aizu, Arantxa, da, nik beti harritu nahu, giak beti batea eta beste ebiltzea zate, eta oiturak eta aldatuko dituzu, Ze beti hemen familia gelditzen da, laguna. Bai, bueno, familiaren arazoa beste bat da, ez? Bai, geho konpontzen da, eta gainea, bai. Urrutiratzen zean gero, bueltatzen zean beste animo batekin bueltatzen zea, Hoxe, goxoago. Eta beste aldetik, bai, noski, bera, jende asko ezagutzen dezu, bai, eramaten dezun jendea, eta baita ere, joaten zean lekuetan ezagutzen dezun jendea. Orduan dudik gabe, harremanak zure relazioetan eta aldatu egiten dira. Nik lehen futbola esate bateako enun bat ere maite, ez? Eta azken urte hauetan maiz jo naiz, jokalariekin, realeko jokalariekin, bidaietan, ez? Oain, noski, igandero edo astelenetan, behiratzen dut, egunkarietan, ez? Nola dihoazten ligan, eta kezkatzen naiz, forofa, baina, bueno. Eta beste alde bat ere, badao, ez? Ezagutzen dezu jendea, nun nahi, ez? Eta orduan, oain esate bateako golfoko krisi horita iztilo idala, ez? Nik jende asko ezagutzen dut, judutarrak direla, edo palestinoak, edo arabeak generalean, ez? Orduan, Jerusalengo arazoa eta gertatzen dianean, gertatzen dianean, benetan kezkatu egiten zea. Ez da bakarrikan edo zeinek egunkaria irakurtzen duneko kezka, baizik eta zure lagunak, eta nola egongo diran, da ze gertatuko zaien, eta noski, bai. Nik uste dut harremanak asko, harreman estuak sortzen direla mundu guztian, bai. Leku horietan Euskalduna sentitzen za? Euskalduna, universal, universal. Bai, noski. Euskalduna, gauzat esango izut. Nik uste dut Euskaldunak Euskaletik ateratzen geanean, denak sentitzen gehala oso euskaldunak. Gehiago, guen dio. Autodeterminatu egiten geha. Denak euskaldunak. Eta euskera inoiz baino gehiago hitz egiten dugu. Bakizu, esotikoa gertatzen da, ez digute ulertzen, da olako gauzak, ez? Eta gero, euskalduntasun hori azaltzeko ere beti prest gaude. Bera, gauzako, esate bateako gogoratzen naiz, behin Mexikon, hotel batean, Karibeko hiri batean zen, eta guri harrera emateko, prestatu zuten orkesta karibeño bat, ez? Eta margaritak hartzen da orkestakin, da danak oso guztua. Eta segituan, taldean, bati bururatu zitzaion, oain, guk gure aldetik ere eskerrak eman behar ditugu, ez? Eta segituan ateazun bere maletatik txistua beti eramate omen du, bidain guztietara, eta gertatu zen, talde hartan, zeudela, gizon kuadrilla bat gaztetan dantzariak izanak, edo euskal dantza talden batekoak izanak. Eta segituan organizatu zutenan euskal show bat. Eta aurreskua dantzatzen. Iztiaro edarki, baina oso edarki, ez? Eta ni, traumatizatuta benetan. Ibilitan.
ez dakit aurrezkoa dantzatzen. Lasai, ea potxiko izun di. Benetan Euskalduna sentitzen itzan, aurrezkoa dantzatzen ikasi nun egunean. Ikasi zu. Ez dakit, oso ondo, baina pauso batzu. Ina xopa, ibaki. Kategorien. Artista. Bai. Aizu, kontu xelebriak eta goxuak, baina beldurraren, noiz hemen, pasako zen doan? Bai, batzutan behar badat beldur fiktizio bat ez, baina bai. Fiktizioa? Bai, mira, ointxe burura datorkit behin. Garai hartan sekuestro asko egiten zituztela, ez abioiak sekuestratuta. Izan zan bola bat. Bai, eta zer egin handia dute, egunkaritan irakurtzen dezuna eta, hola, ez? Modak daude, ez? Eta sekuestroa ziela eta behin sartu nintzen, vuelo baten, Katmandutik Tailandiara, hola, usten zela. Peligroso. Eta nire aldamenean, nun eseitzen da tipo bat, anik, seituan antzeman nion oso horrarua zala, ez da gainea, ez dakit egiten zituen gauzak eta karteratxo bat ez zuen irikitzen, ez dakizte gauza, eta gero abioitik batetik bestea etorze zitzaion jendea itzeitea, eta nik segituan, hau sekuestradore kuadrilla bat. Nila, denbora guztin pentsatzen da, sekuestro egiten badute hemen, oain eta guta, ni, eta, esan, onena, laun egitea. Eta, esan, izketan hasi naiz. Eta hasi nintzen, eta ze, eta nola, eta zen bozta noaz bazte, eta berriketan. Eta berriketan da, berritxoa zen. Eta, aizitzaidan, informazio ematen, eta oindu montre. Azkenean, esan nun, hau, drogakin naztuta dago. Trafikantes. Baina, bueno, gutxienez, etzen sekuestradorea eta nil lasai bukatu nun bidaia. Baina, bai, gertatzen dira, gauza. Oi, Arantxita, zu sekuestratutak. Azte aventura, zure gustora, biligozun. Gure herrian ere, badao bat, hola, viajetan eta izu arribili dena. Baina, ua jotea ligatzea. Nun bait. Ara. Asko bezala. Bai, Zea gertatu zitzaion. Juntzan eta bueltan, nun ibili ez, Jose Mai, nun ibili ez da. Grezian ibili naiz. Grezian? Eta ze ikusiek eta, Partenon, Atenas, Kreta. Eta Helenak? Helenak? Mote, Helenak, hango emakumeak diat. Urren guztian berrio. Zea, Jose Mai, aurten nun izan ez da. Aurten Alemanian eta, zemuz Alemanian eta, ikusi ditugu. Rini baia, Bonn, Berlin. Eta teutonak? Teutonak, nun daude? Oik ez. Hango emakumeak dira teutonak. Ez diate berrio sartu dira hemen, ziritan nahi. Urren guztian berrio. Zea, Jose Maria, aurten nun, aurten Egipton. Egipton zemuz, basamortua, El Cairo. Eta piramideak, iro legatu nitu, niro! Ari bazekin ba. Zerra zaitu, mina handia hartu zuela. Jarri zaitzen nire bezkarganean, ni bajatiko zaitu. Tira, segi favorez, ni bakarrik asko sobeto moldatzen naiz eta... Orduan nire saltoa ez jatzua inona iruditu ala? Ara, konprenituko duzun bezala, zure saltoa ikusteko aukerarik ez dut izan. Balastimi ez, aidean ginoia zela, egin dugun buelta mortala oso polita izan da. Aterrizajea, kaso... Ara bai, segi ikusiko dut bideoa eta deituko izut. Hala, tira. Patxi, oain probatan. Amen, Rosaito. Sagrario. Sagrario, parkatu. Ze molena zauzen baina. Bai. Bakazin jotan egon zara? Bai, Santo Domingo, no Santo Domingo, no, gerto, nire baian egon da nau. Zer gertu hemen kafea eta guzti? Bai, kafetxo bat. Bale. Ina, pasadan asteko argazkiak zer inozu? Lasai, illa dena presto daukat eta itzengo diau, Laister. Abisatuko diat. Agur, Patxi. Agur. Rosarito, zer dezu ba? Ez errez, Ina, seguruaren alen bai lehenen behar dugu, Seguruan, no? Tiroiaren batean. Arantxa! Zer, nolatan hemen? Hemen, Santo Domingo nizan gehiata. Amakin izan altzea. Baina, esango zuen altzeate. Ez tezkia ba ezautuko amazuke, ba, imagina bat aldiz joantzea Arantxa Gurumendi teatroan ikusteran. Teatrora? Barkatu, Arantxa, zeharu despistatutan nago. Aitortu jesu zenbat urte daramazun zea titiritero mundu honetan. Titiritero, baina upiak giatata. Ba, eta... Aitorketetan hasi behar aldego hain. Hasi. Ba, 17 urtegin hasi nintzen teatro egiten. Eta gia izatez aparte... Ba, denetik egiten nik. Danza al vientreko, Xande, baina, salsera bat zehala. Bai. Zein dezu, Arantxa? Ba, zein deten. Teatroa, jalizu zure alabak.
Baina zer Euskal taldeekin teatroa. eta hasi zinen, aspaldi lehenengo... Bai, lehenengo hasi nintzen jarrai taldearekin. Bai, eta gero orainekoekin, bai. Bueno, jarrai taldekoekin urte mordo bat pasa ondoren, eta Euskal Teatroa eginez, Eta gero baita ere, bueno, nik uste dut gainea hori, ez da ahaztu behar, garai hartan egiten genituen obrak, Euskal idazlenak, Aresti eta Salvador Garmendia. Arestik euskaraz hitz egiten du. Bai, baina, a ber, Arestin obrak eta guain zergatik ez dira egiten ba? Aizu, zuei galdetu behartzai, zuei hori ez? Ez dakit. Ez, eta baita ere ordea egiten genituen beste teatro unibertsalagoa, euskeratu eta hemengo jendeari beste obra batzuk azaltzen saiatzen ginen. Lan asko egiten genuen. Ez diazu haulakoi kontatu. Ez digu denborik eman. Alde harra dena dela, orduko teatrotik guengo teatrora, ez? Bai, asko aldatu da. Nik uste orduan amaterragoa ginela, eta zerk mugitzen zigun hortara, behar bada euskal kultura bat egin nahia edo. Ez dakit, beste motivazio batzu genitun, behar bada. Naiz eta horretik, espentsa, baina kalidadeare zaintzen genuen, Baina, oain bai. Hortaz aparte, mila gauzaren dituzu. Bai, dantza egin duzure, bai? Rock talde batean ere ibilia zara. Rock taldean. Igual minifalda eta guzti. Noski, batzuk oain egin di europeo, baina guia gara hartan europeo sentitzen ginen. Aile tienes. Noski, gazte ginen eta... Lehenengotakoak alare, Rolling Stones eta Beatles eta gara hartan gu ere ze ustezu ba. Bai, gertatzen da, bakizu orduan ze gertatzen zen, batzuentzako gazteak oso gustora hartzen zuten, guk egiten genuna. Baina beste jende batek, ze kritikak, esan ez, euskal kutsua galtzen genula. Baina, oainik ikuste ditu denean, oaingo rock taldeak eta gogoratzen naiz, eta pensatzen, pentsa, gure garaian gogorra izan zen alde horretatik, hautsi beharra, barrera batzuk hautsi beharrak, ez? Lehenengotakoak, lehenengotakoak izango zinetan. Bai, lehenengo rock taldea, bai. 5 lagun ginen, eta bai, hortan aritu ginenak. Eta ez Kamairu hasieran. Dana, ez Kamairu hasi zanean, bai. Puntxa beti orduan. Bai, bertako kide bezala hasi ginen. Eta gero berandu gore bikoizketa eta denetik egin duzu. Ba, niri bakizu teatro mundua eta gustatzen zait eta ezin dut utzi, erabat. Eta gero, telebista jarri behar zutela eta orduan bikoizketarako deitu zutenean jendea, ni segituan han, lehenbiziko filan. Horrek esatun bezala, salsera xamorra naiz nun bait eta. Sagrario, parrak inditugunak. Uixe, Arantxa. Ui, ementzate, ze ilusio. Ignacio Mari, lagundu, aber jendea. Baina zertu etorri da jendea? Hola, kantatzea. Baina nik zitarik banuen, Ze zita eta ze zita. Bea, elkarrekin Republika Dominikanan ibili gea, danak Zumaiarrak, eta... Hoixe, eta han prestatu den gauza mundial bat egitera datoz. Pasa aurrera danak estudiora. Guantxe grabatuko dut, Baina. Pasa. Gaur Rafa Dominikanatik ekarri dit. Orain manifestazio oso bat, gaina manifestazioaren erdian patxe. Pasa. Aizu, Rosarito, zu hemen gelditu, kieto nik esan arte, abisatuko izuet, Bai, ama. Prestatu inberdelta. Bai dara ikusteko. Baina, zer egin dute alako misterioak? Ikaragarrizko golfokerila. Golfokoa dalata, disko bat bialdu behar hemen dute, pakia dalata ez dela eta zura manerokeriak. Golfora! Alarroz, nahikon, kokoteraino nahi joan ja, Bitu, pasoen hastien, zubiek, zaguek eta bar. Eta geur, irutxakurtxarri, niri plastikoz kortenziatan txisein. Hombre! Jesus, Begoñita, baina hori beste horko elementu horri esan beharko diozu? Baina zuzara jefi, Ari bizangotze, baina zuzara jefi ez da? Bai, baina... Bueno, ni modu guztitara gozo honek astuko nekez, kaseta hau entzuten madozu ondo. Ze badakizu, nire lo batzu txikizena da, eta kantari joan zona. Panto japaino beto kanteta joan aneska, eta gainera, tonadillera. Rosarito! Vía libre! Bagoaz! A ber, zatozte? Baina zer egin bizu, ame? Pasa, Begoñita, hartu kasko,
Xuletare bai, eta jarri inaren aldabenia. Etorri hona, bueno, beste kompromisok ez baizu bintzat, Ara, ui ardeu hor kantatu behar deu. Haze sorpresa, etzen ben espero, bela, hartu. Jarri iskina batean da kantatu zukeren batzu. Listo, ez da? Carlos, ready altzaude, mi amor? Bai, Kristal, bai. Tira, bai, hasi gaitezen, Tira, martxakin da. Ui, que nervios. Hemen gara, kantatzeko asmotan, zuekin beste bat antolatzekotan. Badugu sasoia, badugu animoa, jaiata gau pasa egitekoa. Huergarako beti egongo gara prest, zuek ez da, eta gu joango gara erre. Bai jendea bila.